Bermeoko udala herriko hainbat puntutako argiteria hobetzen hasi da. Bermeotarrek besteak beste herriko argiteria publikoan zenbait hobekuntza egin behar zirela adierazi zuten aurrekontuak garatzeko prozesu parte hartzailean eta udala lan horietako batzuk egiten hasi da dagoeneko. Hobekuntza hauek egiteko 17.000 euroko inbertsioa egingo da urte honetan. Hobekuntza lanak herritarrek adierazitako lehentasunak kontuan izanik, Almike bidean, Erreten Lameran, Traken eta Talan egingo dira. Kasu batzuetan farolak tokiz aldatuko dira, bestetan argi puntu gehiago jarriko dira eta beste zenbaitetan argiaren norabidea aldatuko da. Hori bai, lan hauek guztiek helburu bera izango dute. Bermeoko puntu horietan argiteria publikoa hobetzea, puntu ilunak ekiditze aldera. Lanak abenduaren hasierarako bukatuta egotea aurre ikusten da.